Peña, ongi etorriak dena Kakabun crowdfunding kanpaina honetara. Hementxe gauz gure bigarren diska grabatzeko asmotan, 11 abestitako diska. Da horretarako zuen laguntza behar dugu, 2.889 euro behar dugu, estudioa ordaindu ahal izateko, da ez bagara zifra horretara heltzen, bertan bera geratuko zen diskan grabaketa, así que zuen laguntza behar dugu. Eta horretarako mertxan berria atara dugu da pare bat sari, proposamen, gero gureko basean beste produktuen kombinazioa korreoz bidatzi da ingo gendun arazu barik. Da, hori, atara goze bi kamiseta berri da zuadera, da gero diska gai, da horreko diskako mertxana bai dau. Da, adibidez atara gu kamiseta bat, crowdfunding deitzen dana, da hori bakarrik egongo da salgai kanpaina honetan zehar. Beraz, bakarrik enkarri goguz, zuek eskatzen dituzuenak, gero ez direz gehiago egingo. Da gero adibidez, neurriak eta kamiseten ataiak da ze kamiseta aukeratu zuen, hori a posteriori ingogu kanpaina baitzen danean, ez larritu. Da gero diska Durango gazokan aurretik urtengo da bi aukera dauzariak entregetako, bata pare bat kontzertu, aurkezpen kontzertu egingo doguz, da eskertuko genizueke bertara hurbilduko bazineten da bertan emotea eskuz, da bestela korreo bidez arazo barik, da hori zuen laguntza behar dugu, da gero pak guztietan pegatak da deskarga digitala opari ingo direz, da zer gehiago, eskerrik asko laguntzagatik. Zuek. Bai.